zatitzen bakatu barazki hauek. Eta ni bitartean ingo etena da, zure bizitza pixkat gehiago ezagutu. Eta horretarako dituko diot Iñigori. Iñigo. Rizo zeri? Iñigo Rizo. Vale. Hau izan da, zurekin ikasi etako mutil bat, ezta? Bai, lagune, eta hain dabil berak klasik emoten, David ez da ditza. Oain klaseak emate ditu. Bai, ez da ditza eskolan. Nungo ez da ditza eskolan? Gazteizen. Ja? Zenbat urtekin ezautu zen, 20 bat urtekin. Ez, nauzizau. 28 gazte. 28 ekin Iñigo! Bai. Zemoz, Xubana, hemen txorienetik deitze dizut, hemen hago zure lagun Igorrekin. Baitu. Apa, Rizo. Zemoz! Ondo. Ondo? Aizu zu irakaslea zea, ezta, hosteleritza eskolan? Bai, hori da, hemen ibide Mendizorrotza espadaritza eskolako irakaslean ez, eta hemen nabil, ikaslekin aritzen. Eta zer, ondo dago Euskal Herriko sukaldaritza? Gazteena? Bai, ez esango nuke. Interesa bintzat badago, eta bueno, gero ikusi behar da, afizioa norarte eltzen saie, baina bai, batzuk urtengo dira eta errelegoa badaukagu martxan. Oso, ondo, haizu Iñigo, eta zuk ikasi zenun Igorrekin? Bai, hori da, bueno, ni Igorrekin batera eskola berdinen ez. Igorrekin elkarrekin egon ginen lanean, berri zen Pedro Juanen, eta gero ni berakin bere etxean egon nintzen lanean. Ze bere etxean, hor, errezan jatetxean? Betizun. Bai. Oso ondo. Ari gara Betisuko errezetak egiten, eta orain egingo duguna da saltsa espainiarren gainean arrautza potxatua eta barazkiak eta bar. Zuri barazkiak asko gustatzen zaizkizu? Ni bai oso barazki jalea naz, eta oso barazki jalea. Bai, ez duzu aragirik jaten zu? Bai, aragia jaten du, ni berez omniboroa naiz. Vegetarianoa garai baten izandakoa, baina orain gaur egun hori omniboroa, baina bueno, hala ere nire eguneroko tasunean oso okela eta oso arrainditzi jaten dut, oso barazki jalea naiz, bai. Oso ondo, oduan zure omenez, Iñigo. Bai, oso ondo, eskerrik asko, ia egun baten probatu aldoten. Bai, azaldu Betisura, Betisun hor iurretan edozein momentutan. Eta bestela, probatu dut, baina ikusi nola egiten dugun hemen, eta ben. Hori da, sarritan pasatzen naz Igorre eta nore bisitatzen. Oso ondo, jarraitu, ea gure ikusleak ere bisitatzen dute. Ia bale Rizos. Bai, sarta bat, agur. Agur. Jo. Zer majoa, Bai. Rizos zatik. Bai, ulea kizkitu nahi deko. Dauka kizkurra hilea. Bueno. Hau zukin gauz, ezta? Zer egin barret? Zu kontrola bakarrik. Epala, bueno, vale. Kontrolau eta pasa, ezta? Beharko nuke hemen tresneria... Ez dakit nun utzi dugun... Zein? Hemen... Hau deko. Zu kontrola ez da inerre? Betxe ingo dut, Vale. Galdera bat, hemen egiten dezuna da, horre, errezeta bidaldi zenidanean, esatezen egitezunela markatu, barazkiak markatu. Zer esan nahi dezu horrekin? Bintzatik barrezanten itzen badot, azken indeko plantxa grille bat, markatu egiten du. Markatu esan nahi du pikin bat egin. Bai, kolore hartu, plantxan kolore hori prazan moduko hartzen da, ezta? Eta gero laban amaitu. Eta hemen zen ez dagoen plantxaik, horrako grille bat, sartzen egiten dugu. Orduen hemen sartxozu eta gero laban amaituko dugu. Zure sukaldeak egia da kolore izugarria daukala. Begira ezazu ez dait, etxean ikusten den ze kolore bizia dauzkan platero honek. Hau jasoko dugu. Eta hemen egingo dugu. Bai. Lehen egin dugun berbera, arrautze gozi bat, bale? Bale, oso ondo.
Orduan, badakizue ospina bota bartzaiola, Bai, gatza. arrautza gelditzeko, bueno, kompaktatuagoa Bai, edo hori da. bilduagoa, ezta? Ah, Gatza Oh. izugarri pila, ez da, Bai. bota diozu. bai. Eta hau egingo duguna da, apiztuta daukazoia. Bai. Oso ondo. Piztuta dago, eta bestaldetik Bai, hartuko dugu zer kipula. falta zaigu? Tipula hartu, Ah, arrautza hemen utziko dugu, eta zatitu egingo dugu, bale? oso ondo. Eta gero komentatu diazu Mediterranea aldean ibili zinela Bartzelonan, ikusi duzu ze kuxia, hemen dena eraute zait, barkatu. Bes. Bartzelona aldean zein jatetxetan aritu zinan? Egon nintzen, eske ez dira ezagunak, bez. Deki estrella bat nintzen dugu, baina ez dira ezagunak. Ba, igual, la damar zarantien, gorria zan bat emekue, Aha. eta horako restaurant, eta baina gutxi gora bera joan nintzen ikusten, ba, gauza berezik, Bagizu ni Bartzelonan biztakoa naizela, zortzi urtetan. Mhm. Bai, Bornen, egon nintzen hor Bartzelona erdialdean. Nik Non bizita? la modelo aurriaz. Ah, bai, la modelo aurrian. Ba, ni izan dago naiz la modelo, baino grabaketa batean. Bai. Txantik pelikula grabatu benunan, bai, la modelo. Sansa albuen da. San Saluan, bai. No sé yo con intensa. Bai, hori da la xampla eskerra esaten Bai, duna beraiek, bai. ezta? Ba, azkenean Born politxe da, Gaur Bai. jende- Born oso polita, hori da, Born da auzo bat. Barcelonako auzo bat hor dauka Bai. Ciudadela o Ciutatela. Rollo bohemio, ezta? Bai, bagizu, bohemio moderno, ezta, bagizu. Bai. Eta han asko ikasi zenun, jatetxe hauetan? Azkenean, hemendik urten eban, Zenbat urtekin? 23 urte, oso. 23 urterekin. Nire 23 urterekin joan nintzen zehara. Eta 3 urtez. Gauza bat indezu, hemen, Ah, bai, bai. bizitzarekin ari ginen bitartean, indezu gauza bat nik ez dakidana, zer da, hau A ber. zer da. Indezuna da, tipula nahastu, Bai, joe, irinarekin. bai, hori da. Maia, Ez, berandu. inok, ikusi. Ah, ez, barkatu. Kipula bagi dut, Bai? esnetan sartu dut, Ah, bale. eta gero irina gainen ipinian, bale? Zergaitik hori. Nastu, ze gero frikidu egin behar dut, Bai? eta geratuko da, la kolore asko azerituko da, eta ondo frikidu dute, bale? Aha. Esnea botatzen jako, irina pedetako, zentzien ez da pedetako. Irina pegetako, nire zure euskararekin ari naiz, tipulan. Bai, hori da. Ah. Adi etxean, Ba, zeingo eta orduan. Ez, Ez, orain ez. ez, gerorako da. Gero frikidu ingo, bale? Vale, ba hau egin, Ontxe hau bertan jasoko dut. frikiduko. Ontxe bertan frikiduko. Vale, ba. Hau jaso. Aizu, zuk esan noiz Vale. dauden markatuak, Segi. bai? Bai. Zema minututan izan behar ditugu? Ba, 8 minutu edo bai. 8 bai. Bueno, nik jabindo dut, hain. Botako dut. Askotan egiten duzu, Bai. Ondo. Kultura daukazu, ondo, guztia bai, zaizu arrautza bai. horrela egitea. Gaina, ondo sanoagoa edo dietarentzat hobea da, Bai, ez? ez deko Ez daukalako koiperik, bai. koiperik. Hain sartain bat hartuko, mentoze usteot. Eta parrandan Bartzelonan, zer? Be bai, Be bai. Nun, nun. Rasmatazela jaten dut. Ah, gatmatazera, bai. Nire askotan izan naiz kontzertuetan eta... Bai, ez da? Alare, gatmataz da industria, Bai. gaueko industria bat. Hor sartzeizue, ez? Pilo bat, Izugarri lalo, handia da. bai. Pilo bat, gauzat. Loft zeon bere garaian. Bai, Loft etzan? La Loft edo... lalo zan Ba, ari geha hitz egiten Barcelonako edo Bai, diskoteken inguruan, ez Bai. da kontu bat ezaten etxean. Gatmataz, bai. hauze, Beraz, eza. hementxe daukagu Bai, tipula esne pixka batekin bai, eta irinaz. bai. Orduan hau egingo dugu itxoin, Bai, berotu frikitu. arte. Eta hori hartuko dugu oin, eta hemen ipiniko zu, talaban sartu, bale? Nola? Barazkia, Bale, barazkia hemen labean ipini sartu. Eta laban amaitzuko ditugu, bale? Hori da, oso ongi.
barazki ederrederrak, Inigo Rizosen omenez. Hori da. Eta hau egingo duguna da, itzali, Aha. eta labean sartu. Vale. Zenbat minutu? Ipini 10 minutu da. 10 minutu. Vale. Zenbat gradutan? 180 10 minutu edo. Oso ondo. Eta hau frikitu behar da, gara? Ni botako eta zu frikitu egin gozu? Segi. Vale. Baztertxo bat ekarriko dizu. Ba, igual, bai. Hau jaso ingo dugu. Vale. Beraz, labean dauzkagu barazkiak. Bai. Eta hemen berriz... Hemen tipula Hau da, frikitzen tipula hau zera, McDonald's eta antzekoetan hori... Bai, hori da, bai. Tipula nola itzi zaio, tipula... Bai, rollos, esan. Bai. Bai, Bai, usaiare, antzeko dauka. bai, ez da. Orain bai. Gauzak ulertze ditut gero. Bueno, zu ulertu gero ez dakit. Berandu behintzat bai. Eta hemen berriz daukagu arrautza. Arrotza, bai, arrotza aterakot, bale? Arrautza ateratzeko gorringoari ondo heldu. Oso. Horrela, bitxoko ditudaz. Bai, nik ere bai. Aha. Horrela, Eta hau da Bai. momentu batean egiten bai. da, ez? Eta gero saltza, Hori. baiko tinge, bale? Zer, hau saltza, Da saltza Espainian bai, da ditze zaio bai, saltza. Espainiarra ditzen jako, baina da, ama guztiek egiten dauen saltza. Etxien, ez? Albondigak horrelako gauzak. Ba, bueno, ama guztiek, baina nik inoiz ez dut egin. Eta nola zer dauka hor. Ba, barazkia dekoz, Mhm. gero irina botatzen jako, Oso ondo. batzuk Eta? botatzen ja, dauria irina tostau, kolore moteko, normala. Irina tostaua. bai. Hori ez dakit. Ha? Bai, nik janditut, arari bolak, tankerako saltza daukatenak, bai. Ezaguna behintzat egiten zait. Eta- Oso ondo. Eta gero, ba hori, gero pasa egiten da, ura. Pasapurean pasa, bai, eta- eta libre. Vale, hau aterako dugu. Txarru bat. Bai, beraz. Bai, uste nun labera egindoa zela, baina guain dikan Aha. labeko barazkiak ez daude eginda. Oso ondo. Basta, nahiko. Usaina bai dela ezaguna. Hau kenduko. Igual, Eta gero, arrautza, kaspit pizka botako diogu. zer pixka bat? Azukre pixka bat? Gatza, gatza. Gatza. Ego deguna da, onera ekarri. Bai, Eta orain falta zaiguna dira Barazkiak. Igor, nahikoa da. eta hau dela. Bai. Oso ondo. Hori altzak gara. Ikuste zu, ez nire nekatzen naizela. Opa! Jo, ezako pintarra ekia. Non utziko bat hemen. Vale. Oso ondo. Oso ondo. Orduan Vale. orain, zure momentua da Ah. horrek. Beti izugarrizko garrantzia ematen dio aurkezpenari. Ha? Beraz, Molde bineko dugu. moldea, Bueno, hori da. hori, gero saltza pizka botako diogu. Saltza espainiarra, Bai, bakizu frantsesa dela. bai, Eta espainiarra ditu, jatorri frantsesa du. Gazea frantzesa, bai. Eta, hori, Vale, bigaz igual. Zuko dituguz. Eta hobet, vale? hemen dauzkagu barazkiak. Aha. Errezeta txorienen.eitb.comen aurki. Eta erraza itxeko da, Eta oso erresa da, ez? Hauek gaina oso Mhm. sanoa da. Bai. Begira nola gelditu dan tomatea, zelako itxura. Doan egiten dezuna da, moldean jarri Bai. lehenengo saltza, gero barazkiak, Orain arrotxe piniko dut. ondoren arrautza, nik bai, horrela, Altu gutxaz. bai, kollara gaz, Hori da. hemen jarriko dugu, Eta hain, eta eman ostazu, eta dinot. Nada, ez da zut hain, ez da? Hori da. Egite Pablo etxe barra garen haitxe. Hori.